Bueno, zikloa bukatzen delako hemen, ez? Nik esan nuen duela 4 urte ere, ez da sorpresa bat, duela 4 urte esan nuen nire bigarren eta azken legintzaldia izango zela, eta hori konfirmatu egiten da. Nik uste zikloa bukatzen dela eta behar dugula ziklo berri bat ereki. Egia da izan dira 8 urte oso intensoak izan direnak. 2011an iristen gera, alderdi sozialista 28 urtez gobernatzen zuen herri batera. 8 urte hauetan nik uste gauza asko egin nahi izan ditugula eta egin ditugula. Gauzak asko aldatu direla, baina nik uste duena da jende berri etorri behar dula, indar berriak etorri behar direla, eta zikloa hemen bukatzen dela eta ziklo berri bat erekitzea tokatzen dela. Nik usten dut, nik esan gabe, segurasko jende asko kolore hori nabarituko diola. Badago zerbait, sentsazio hori dut nik behintzat jendeak bizitzen duela eta da herri aldatu egin dela. Eta herri aldatu egin dela asko. Giza harremanak aldatu dira. Ustet gai izan gerala guzion artean, hau ez da gure merito bat, uste dut herriaren meritoa dela, kolektiboaren meritoa da. Eta uste gai izan gerala kolektibitate bat sortzeko bide bat egiteko. Nik uste dut oso importantea zela gai horri ekitea garai berri bat erekin nahi bagenuen. Benetan herri berri bat erekin nahi badugu, herri hori ezin da pentsatu ez bada elkarbizitzaren bidetik eta bizikidetzaren bidetik. Iraganeko zauriak itxi gabe ez dago etorkizuneko herria eraikiritzerik. Eta horregatik uste genuen udal batetik eta herritarrengandik hain gertu dagoen instituzio batetik bai ala bai guri zegokigula bide horri ekitea. Guk ezagutzen ditugulako bereziki zauriek gertuen. Eta horregatik hasi genuen eta berriro bide lagun asko egon dira bide horretan. Batzuk bai, gerta daiteke beste batzuk ez dutela sentitzen beraien zauriak sendatzen ari direnik. Baina nik uste prozesua luzea dela. Segurazki horri honetan, ohituak egon gera, edo pentsatu izan dugu prozesuak urte gutxitako prozesuak direla. Eta hemen badago prozesu mental bat. Eta prozesu mentalak eta kultura prozesuak, barne kultura prozesuak ez dira urte batetik bestera ematen, denbora asko behar dute. Nik egingo nuken hausnarketa eta egingo nuken galdera da, orain 8 urte atzera begiratuko bagendu, ea pentsatuko genuken 8 urte hauetan hau dena egingo genuenik. Eta hori egin badugu, pentsa dezakun beraz, hurrengo 8 urtetan zertarako gai garen. Nik usten dut, sentsazio hori dut, hori da sentitzen duena, jendeak kaletik gehatzen hauenean. Bere herria zarro dagoen jende baten errenteria dela. Segurazki beti egon geharro. Baina azken urteetan uste harrotasun hori handitu dela ez. Eta jende batek esan izan ditez. Lanean edo beste jende batekin, beste herri batzuetako jendearekin aritzerakoan, ze harrotasun puntuarekin hitz egiten duten gure herriaz, ez? Egiten diren gauzetaz eta barrez. Nik uste hori dela momentu honetan dagoena bereziki, Gero hitz egin dezakegu proiektu eta hitz egin dezakegu igogailu eta ez tal. Nik uste badagoela zerbait hori baino importanteagoa dela, segurazki espiritualagoa dena agian, baina niretzako importanteagoa dena, eta da jendearen harrotasuna bere herriarekiko. Eta hori ezinbestekoa da herriaren garapenerako ere, etorkizuneko garapenerako. Gogorra da alkate izatea oso gertu zaudelako, problemak oso momentukoa direlako, egunerokoa direlako, baina alkate izateak jendeak esaten du, eta nik uste horrela dela, segurazki nik ez ditu bestea probatu, baina politikan satisfakzio handien lortzen duen segurazki espazioa izango dela. Izan daiteke. Oso harremanduta geratzen delako zure herriarekin. Uste 8 urte hauetan eta da nire merito bat, eta argi esaten dut, horrela sinesten dugalako. 8 urte hauetan herri honek egin duen gauzarik handiena, da kolektibitatearen berregituratze bat, kohesio sozialaren berregituratze bat,
Niretzako hori da herri honek egin duen gauzarik handiena. Jartzen ditu oinarri batzuk herria eraikitzeko. Eta hori kolektiboa izan da. Hori jendearen laguntzarik gabe ez litzateke gertatuko, eta laguntza handia jaso dugu beti.